Arratsaldeon, kaixo arratsaldeon eta ongi etorri guztioi beste behin hitzordu benetan garrantzitsua daukagu Bilbon. Gutun Zuria Bilbao Azkuna zentroko nazioarteko jaialdiaren edizio berriaren hasiera ekitaldia duzue hau. Berba Dariola izenburupean ikusten duzuen bezala mugak gainditzea proposatzen du jaialdiak. Mugarik gabeko lurralde gisa dakargu aurtengoan, hitza eta topaketa ardatz harturik gainera. Buenas tardes a todas, a todos. Ongi etorri guztioi, irekiera ekitaldi hain berezi honetara. Gutun Zuria jaialdi benetan berezia letren nazioarteko jaialdia. Azkuna zentroan duguna. Izango ditugu gaurko ekitaldian, bai hasieran eta baita amaieran ere piezak eskainiz. Musika emanaldiarekin hasi dugu eta orain hitzez josteragoaz gaurkoa. Perkusioaren munduan murgilduta ibiliko gara gero ere. En esta primera pieza quiero recalcar Vicente Zaragoza y Elur Arrieta. Pieza honetan losa interpretatu dute, oso obra berezia da. Emmanuel Sejourdan kompositore frantsesarena. Goaz, gonbidatuak dauzkagu, aurten dakizuen bezala, BBK Gutun Zuria Bilbao saria emanez, hasiko dugu letren eta sorkuntza artistikoaren jaialdia. Ezenatokira deituko ditugu Eider Enuziaga Euskara herritarren arreta eta partaidetza 2030 agenda eta nazioarteko gaietarako sailaren zuzendaria, nola ez Fernando Pérez, Azkuna zentroko zuzendaria, Alondega Bilbao, Gorka Martínez, BBKko zuzendari nagusia. Un fuerte aplauso. Eta txalo hauekin batera, nola ez, hemengo zuzendariari ematen diot hitza, tiene la palabra Fernando Pérez. Aurrera, Fernando. Arratsaldeon, eskerrik asko Gutun Zuria Bilbaoren Azkuna zentroko letren nazioarteko jaialdiaren beste edizio bat irekitzen laguntzeagatik. Gaurtik larunbatera arte, martxoaren 2 arte, gainezka egingo duen elkarrizketa batean parte hartzera gonbidatzen zaituztegu. Zedarririk eta mugarik gabe. Gutun Zuria Bilbao 2024ari eman diogun Berba Dariola izenburuak komunikazio ireki eta ausartaren balio horri buruzko hausnarketa zabaltzen du. Hitzen eta irudien bitartez lurralde ezezagunetan sartzeko prest dagoen komunikazioarena. Gutun Zuria Bilbao sorkuntzaren lekua ere bada. Horregatik, ematen diegu urtero, BBK Gutun Zuria Bilbao saria euskal literaturaren eta nazioarteko literaturaren funtsezko eragilei beren ibilbideagatik. BBKarekin batera egiten dugu hori jaialdiko eta Azkuna zentroko partner nagusiarekin batera. Eta eskerrak ematen dizkiogu artei oro har eta literaturari bereziki etengabe laguntzeagatik. Arratsaldeon, eskerrik asko por acompañarnos en la apertura de una nueva edición de Gutun Zuria Bilbao. Ongi etorri eta mila esker beste behin letren nazioarteko jaialdi honetara etortzatik, gaurtik larunbatera arte parte hartzera gonbidatzen zaituztegu. Inolako mugarik gabeko elkarrizketa batean parte hartzera. Berba Dariola eman diogu izenburu 2024ko Gutun Zuriari. Eta gogo eta bat egin nahi dugu komunikazio ausartari buruz, hitzak bidere honetan eraman gaitezen mugarik gabeko komunikazioaren esparrura. Sorkuntzari ere aitortza egiten diogu eta horregatik ematen dugu urtero BBK Gutun Zuria Bilbao saria aitortza bat emateko. Eta hau egiten dugu BBK partner nagusiarekin, eta ari eskerrak ematen dizkiogu parte hartzeko aukera ematen digulako, eta hain zuzen ere orain BBKaren zuzendariari emango diogu hitza. Mila esker.
Eskerrik asko, Fernando, pues nada, primer. Eskerrik asko, Fernando, lehenik eta behin guztiei eskerrak eman behar dizkizuet edizio honetan ere gurekin egongo zaretelako. Eta topaketa hauetan urtero bezala gozatuko dugu, gutxi gehiago dute esateko, Fernandok esandakoaz gain. BBK eta Azkuna zentroak elkarlanean beti aurkitu dugu interesa literaturarekiko, irakurzaletasuna, artearekiko zaletasuna izan ditugu topagune, baina zer litzateke horiek guztiak egileak gabe. Horregatik, duela urte batzuk erabaki genuen urtero, 2 egile, emakumezko zein gizonezko sarituko genituela, bat euskalduna eta bat nazioarteko estatu mailakoa. Eta aurtengo hautaketa bikaina dela iruditzen zait. Lehenik eta behin Mariasun Landa da lehen sariduna. Sobera ezaguna da, urte hauetan guztietan egin duen ekarpenagatik aurreta gazte literaturaren esparruan. Eta bestetik Juan Mayorga antzerkigileari emango diogu saria ere ezagutuko duzue, eta bera literatur sortzailea antzerkigilea izateaz gain Real Akademiako kide ere bada eta arte eszenikoetan dihardu alduen guztietan. Sari hauek beraz oso merezitakoak dira eta berehala emango diogu bide horri. Eskerrik asko. Eta nola ez, Fernandok eta Gorkako oso ondo adierazi diguten bezala oso ekitaldi berezia da, eta sariak ditugu 2 gainera baten lekuan. BBK Gutun Zuria Bilbao saria, lehenengoa behinik behin, Juan Mayorgarentza da nazioarteko antzerki idazle garrantzitsuenetariko bat izateagatik. Alguien que entiende el teatro como espacio. Eta antzerkia berarentzat elkartzeko gune bat da, isiltasuna bada elkarrizketarako funtsezko osagai bat. Izan dela etorri, baina eskerrak emateko irudiz jantziko digu orain pantalla. Nos ha enviado este vídeo de agradecimiento. Hola. Kaixo, pantalla honetatik kuku esango dizuet Azkuna zentroko Bilboko Alondegiko taldeari eskerrak emategatik, Gutun Zuria sari hau eman izanagatik. Nik beti esaten du sariak ez dizkizutela ematen egin duzunagatik, baizik eta zugandik, espero den horregatik, ez, beraz, eskartzen dut, begirune handiko jendeak begirune hau erakutsi dalako eta espero dut etorkizunean merezidun izatea. Hementxenago, Labadia antzokian eta une honetan entxeguak egiten ari gara, La Colección izeneko antzeslanerako, eta hemen nago Madrilen horrexegatik hain zuzen, ezin izan nahi zioan, baina bai joan ahal izango naizela, asteburuan 2an, 3an egongo naizuekin, eta solasean arituko naiz 2 solaskide oso interesgarrirekin, maite ditut eta benetan errespetatzen ditut, Patxi Lanceroz eta Pedro Garea, eta espero dut haiekin dudan solasa oso interesgarri izango dela. Beraz, 3an ikusiko dugu elkar eta bien bitartean besarkada bat. Bueno, pues nos quedamos con ese. Besarkada hori jaso dugu beraz eta hitzordu garrantzitsu bat. Saria ematen diogu Juan Mayorgari, Eideren Untziagak emango dio makila Iñaki Estebanosi. Txalo bero bat. Eta BBK Gutun Zuria saria, bigarrena, Mariasun Landarentza da. Un fuerte aplauso a Mariasun Landa. Vamos a invitarle al escenario. Escritora de literatura. Haur eta gazte literatura idazlea da. Haur eta gazte literaturako idazle gisa egindako ibilbideagatik.
Gabon denoi, mila esker Azkuna zentroko eta beste lagunei etortzeagatik, nitaz pensatzeagatik sari hau emateko, eta benetan, esango dut, nik uste dut, Jorgak esaten du alderantzizkoa, baina nik uste dut egin detenagatik akordatu direla nerekin, nahiko adina handia daukat dagoeneko, eta makila gainera ondo datorkit alde hortatikan. Ez bakarrik autoritatea, baizik eta bastoi lagungarri, ahaztu gabe kontu zarretan makilak izkiren historia. Makilak izki ere, baldin badakozu iratu Jose Miguel de Barandiaran ipuietan eta izan zen makil bat, nun esaten bazitzaio makilak izki, azten zela jotzen eta lortzen zuen, beste guztian lortzen ez zuena. Nik gustora orain botako nuke bertso bat, ez dakit, irrintzi bat, dantzatuko nuke, baina ezin dut. Bakarrik mila esker, eta biba Bilbao, porque utzi gaituzue, Patxi Zubizarreta eta biok txundituta. Esan dugu, estos bilbainos, no hay quien pueda con ellos. Maria Zun eta... Eskerrik asko Maria Sonlanda zure hitzengatik eta orain bai musika entzuteko unea da, zer moduz orain perkusio pixka bat ongi etorria izango da ezta perkusbikaren eskutik, baina oraingoan trio Peruno piezarekin Nebojka Jovan Zivkovic, kompositore serbiarraren lana entzungo dugu. Un trabajo que desde luego invita... Lan honek gonbidatzen gaitu soinu eta ritmo desberdinak entzutera, bonboa elementu nagusi dela kontrastez beteriko pieza bat izango dago. Eskerrik asko, mila esker, hau da, abilezia, ez da, perkusbikarena. Pues os dejamos ya disfrutar con la... Jarraian, lehenengo solasaldia izango dugu. Askotako lehena izango dugu. Askoren artean lehenengoa dugu eta noski Maria Zunlandaren eta Patxi Zubizarretaren arteko topaketa da. Euskal Letren eta haur eta gazte literaturaren ezinbesteko egile bidira zuek ondo dakizuen bezala. Decía que dos imprescindibles de las letras vascas y la literatura infantil y juvenil. Gero bai gogoratu ohartxo bat solasaldiaren amaieran Maria Zunlandak eta Patxi Zubizarretak liburuak sinatuko dituztela hori foayerrean izango da al final de la conversación en el auditorio Foayerrean sinatuko dituzte liburuak. Zuria jaialdi berezi hau eskerrik asko gona aurreratzeagatik eta batez ere asko gozatu. Gero arte.
Animo. Urbilduko gara pixka. Bai. Arratsaldeon, arrastion guztioi. Hemen gaituzue ez zaituztego ikusten, baina Mariasunek abisatu dit. Bai, pixka bat harrituta gaude gure egunerokotasuna. Oso peligrosoa da. Bai, Dozein gauza egin dezakegu eta esan. Hala ere atsegina da, sumatzea, hor zaudetela. Atsegina da Mariasunen ospakizun honetan elkartzea. Horrein dela gutxi elkartu ginen Gasteizen, Emakunde sariarekin. Eta beti da atsegina Bilbora etortzea, ezta? Aspaldiko lagunak, biblioteka dagoen toki batean, uraren azpian, ezta? Oso dena dago lotuta, ezta, literaturarekin. Esan digute, guk geok moldatu behar degula solasaldi hau. Eta Mariasuni proposatu diot bere testutxo batekin hastea, eta nik horren aurretik igarkizun bat proposatzea, ezta. Egun hauetan oso gauza serioak esango dira hemen. Behar bada ezain serioak gero, esaten dutenez, zerbezak edo ardoa beherago eta egia gorago, umorea ere gorago. Ludikotasunarekin dago lotuta askotan literatura, haur eta gazte literatura ere bai, eta proposamen honekin atorkizuen. Mariasunek ere ez daki zein dan igarkizuna. Ez, oso torpea naiz gainera. Zabali dago. Bai. Nik oso maite dudana da, literaturaren metafora bat iruditzen zaidalako. Hauxe da. Pipitaki papataki. Zer da? Begien aurrean daukazun zerbait, deno daukago begien aurrean. Tximeleten antzekoa da, egan egiten du, eta tik-tak egiten du, erlojuak bezala. Begien aurrean daukago, tximeleten antzekoa da, eta tik-tak egiten du, erlojuak bezala. Ez dizuzuri galdetzen, Mariasun. Baina bai, asko gara eta oso xumea da igarkizuna. Begien aurrean daukagu, tximeleten antzekoa da, eta tik-tak egiten du. Betazalak dira. Batzuk bekainak esaten dute, aurrek. Hau da, gauzarik sinpleena, zer daukagu begien aurrean, betazala dauzkagu. Gaur jeki gara, zabaldu ditugu begiak, eta ikusi egin dugu, harriak piztu dugu. Eta behar bada literatura hori da. Oso hurbil dauden gauzak, egunerokotasunean ikusten ez ditugunak, ikusteko alegina, ezta. Horregatik proposatu diot, Mariasuni, orain ulertzen duzu zergatik proposatzen dizudan. Esan didanean, nik bezatu dut, izango da, oftalmologiako klase bat, edo, ez. Emakunde saria zara eta bezperan, nik pentsatzen nuen, zer esan, nola esan, eta zirriborro bat idatzi nuen. Hain zuzen, eder lotia, la Bella Durmienteren inguruan. Eta hori da, berak proposatu ditenak, lotuta, bere begi eta betile kontuekin. Izenburua da, begiak zabal-zabalik. Diotenez, basoaren sakoneko gaztelu hartan, loti ederrak begiak itxita zituen, baina ez egon lo, itxurak egiten zituen. Printzeren baten etorreraren zai zegoen bitartean. Eta hotsen bat entzuten zuenean, adar batzuen kirrinka, haize xuxurlaria, edo printze galdu baten eskutuko urratsak izan zitazkenaren oihartzunak, bere losako nareagot zuen, hori bai, zurrungarik egin gabe, sin ronkaz. Alakorik ez baita sekula gertatzen printzesa lotien ipuinetan. Izan ere, esan azioten printze bat ere ez zela gelditzen, begiak ondo irekita zituen emakume baten onduan. Berriro esango dut, printzeak ez dira gelditzen, ondo irekita dituen emakume baten onduan. Ulertzen duzu, ez da?
Ariketa egun batean begiak erdireki eta zutitu zen arte. Ingurura begiratu zuen, irribarre egin eta dantza pauso batzuk egin zituen ilundu arte. Hortik aurrera, historiak ustegabeko norabideak hartzen ditu. Batzuek diote misoginia paleontologikoari buruzko doktoregoa atera nahian dabilera. Beste batzuek karabana bat alokatu eta liberaliako lur ezezagunetan barrena dabilela. Bada, esaten dueni, zibiletik eskondu dela lehen Edurne Zuri deitzen zioten psikoanalista batekin. Izan ere, batek begiak irikitzen dituenean, ezin ditu itxi. Behar bada ulertu duzu, orain. Gustatu zitzaidan ipuina, horregatik proposatu dizut ekartzea. Eta ez dut gogoratzen izena, Karmele zure lagun bat etorri zen Gasteizera. Eta esan zidan, hori gertatu zitzaidan niri Mariasunekin. Simon de Beauvoir eta zuk zabaldutako bideekin begiak zabaldu zituen eta arrezkero ezin izan ditu. 17 urte nituela, asistente sozial karrera itera nintzela, hango irakasle, batek gazte psikologa gazte batek aipatu zigun Simon de Beauvoir eta bigarren sexua. Eta lortu genitun liburuak, eta hasi nintzen, eta bai. Eta gero, izan da niretzako eta da oraindikan, benetako liburu oso garrantzitsua. Baina ez duzu ahaztu, Karmeleri esan nion anik. Esan nion bai, ni Simon de Beauvoir baina zu zenun un novio con moto. Eta, klaro, ni joan beti irakurri dut hau, ikurri dut bestia, baina bera, bai, entzuten zitan eta asko ikasten zuen, baina bitartean, con el novio en moto. Eta 17 urtekin, berrio jo. Ez dago konparatzerik, ez? Gasteizen Mirena Gurmeabek ere esan zuen, eta gustatu zitzaidan, eta gaur ere nabarmendu duzu. Eta egia esan horrentxe bururatu zait konparazioa, ez da. Joseba Sarnendiak bere garaian esaten zuen euskal literatura txuribeltzekoa izan zela. Hau da, koloreak ez genituela erabiltzen, ez da. Gure, ez dakit, genero kutxun honek edo eman digu kolorea, ez da, eman digu askatasun hori, eta konparazio etorri zaiz Zumetarekin. Zumetak ere ekarri zuen kolorea, abstrakzioa, dena figuratismoa zen garaian, ez da, eta kolore ilunagoak. Eta Mirena Gurmeabek zure koloreak nabarmendu zituen. Behar da horrela hasi gaitezke, Mariasun, ondo iruditzen bazaizu. Eta gainera, behitu, esan duzunak ekarri dit gogora hausnarketa bat, berzauden, ados, ala ez. Nik uste umorea hobe landu dela euskal aur literatur obretan, helduenetan baino. Hori da nire impresioa. Zenbait autore, orain dela urte askotakoa, hor, badirudi autorea edo idazlea permititzen diola bere buruari parre egitea pixkat. Fantasiaz aparte, badau, umetasun bat gugan ere, umetasun hori martxan jartzen danean. Esan duzu kolore, baina esan daiteke baita ere, umore absurdo, zea hori, nigo gazen naiz grazia orain dela urte asko, baina Bernardo Atxagaren lehenengo pollito horiek oian zinetoki baten hilara batean, edo handulertxun diren elefanteak bete zireneko Donostia bete ziren. Osea, Jani Rodariren baita ere eragina, orduan kolorea, baina baita ere nik esango nuke, kolorea umoretsua, fantasiotxua, eta euskal literatura nagusientzako, nik uste hor izan gerala askoz, astuna. Astunagoak. Astuna, sakona, barkatu. Sakonak, oso sakonak, oso trinkoak. Eta oso batzutan oso interesgarriak, noski. Baina egia da, freskura hori, beste, eta autore beraiek ere, autore helduen literaturan, nabaramendu diren autore batzuk, aurre literatura eramaten zuten bere jolasteko gogo hori ere. Bai, eta Bizkaian bertan ez dut esango nun, baina bibliotekari konplize batek, behar bat hitz hori aipatuko dugu.
Esaten, aitortzen zidan, azkunara bezala, etortzen zirela irakurleak, eta gaztelaniazko liburuak eskatzen zizkioten. Hain zuzen ere, astunegiak, ez dakit, hausnarketa gehiegi eta zegoelako. Eta behar bada, egia da, baina dena dela, eta gaztelaniaz ez dezu hori sumatzen, esan nahi dut, edo oroar generoan da umorearen... Ni gazte literaturarekin nago aspaldit, baina momentu honetan erabat haut. Baina esan nahi dut gaztelaniaz, hizkuntza kontua. Ja. Umorea bietan dago, ez da? Esan nahi dut edo beste Ja, hizkuntzetan. umorea momentuz ni baztertu dut eta pasa naiz genero kontura. Ez da. Bai, ez, nien astu Esan nahi dut, ez dakit oso ondo zer egiten nahi dira, eta egiten duten hori ezait nahi gehiagi gustatzen, gazteak ere momentu honetan gaztetxo eta hori oso urruti dauden bizitzan. Askoz nik uste idazteko genero gure territorio literario hortan, haurtzaroa askoz egokiago da. Ez dakit, igual desbiatu naiz, ez da nahi zen idana. Nik uste dut elkarrizketa batean gaudela. Elkarrizketetan ere somatu dizut oso kezkatuta, gazte literaturarekin. Zuk asko landu duzu, liburu asko dituzu. Bai, landu dut ezintasunetik, ez da? Niri generorik edo adinik komplikatuena iruditzen zait, ez da? Askotan, behar bada guk geuk eta segurasko gomendatzen ditugulako gaztentzat helduentzako liburuak, ez da? Asko zer interesgarriagoak dira, edo klasikoak, edo... Nire ustez oso komplikatua da gaur egungo gazte batentzat aurra ere pantailari josia dago, ez da? Baina, erreferentziak, ez? Egia da kontatu dezakegula Joan den Mendeko historia bat, transiziokoa, edo Euskaldunako istiluak, eta... Baina hizkera bera, ez da? Gaur egungo hizkera hori flasharen abiadura bera, ez da? Eta hor literaturak erbada badu oraindik ere beste patxada bat, ez? Eta gai eternalak, ez da? Bildurra, maitasuna, zeloak, nik ez dakit, haurtzaroekin batera, datozkigun abentura zaletasun zea hori, asko zerrexago da. Eta gazte, bari pesatzen dut, beraiek edo pixkate, belaunaldi hauek idatzi beharko dutela nahi badute. Ni egon nintzen berinez, badakizu nola topaketak izaten dira hor eta gazte literatura, eta hor topatu ginen, ezakit hogei bat, idazle, eta horietako asko gazteak ziren. Eta konpartitzen egon ginen pixkat ponentziak eta nik bere mundua erabat arrotza zitzaidan. Orduan normala eritzen zait, normala. Ez dakit, ni adin batekoa naiz, nire referentea ditut, eta bere estiak eskubide guztia dute, baina egia da ez nindula motibatzen irakurtzera. Naiz eta zuk ere idatzi izan duzun, ez da? Nire eskoa zurean. Baina idatzi dut gai unibertsal batetik. Mutiko bat, 12 urtekoari amak esaten badio eskondu behar duela edo nobiorekin eta zea hor zerbait puskatzen da. Beraien arteko, baina zu berriz ikutu duzu gai historikoak, zaharak eta azkena ere zerria. Zerria ere apuesto oso fuerte izan duzu. Bai. Gazte literatura da. Bai, hori da. Hori behar bada bestek. Horrekin sari nazionala jaso du aurten patxi. Bai, behar bada bestek esaten dute gazte literatura dela, ez da? Edo norberak bere egoera prekariotik aurkeztu beharra dauka, oso maite dugun Lizardi sarira, ez da? Maria Sonzok ere oso maite dugu, ez? Gure Nobel sari txikia da, ez? Baina bai, nik ere gauza bera sentitzen dut. Hala ere, ez dakit ezoten naizen sentitzen ari ere, gauza bera aurrekiko ere bai, ez? Esan nahi dut, badakit gai unibersalak direla, eta ez da, baina gero eta gehiago irakurtzen dut fantasia kamusten ari zaiela, jeisten ari zaiela imaginatzeko doaina, haiek ere bizi direlako gure munduan, ez da, guk eskaintzen diegun pantailazoaren munduan, ez? Eta hori da, ez dakit, galdetu nahi nizun gauzetako bat, ez? Hau da, nola hasten dezu ipuin bat, ez da? Zerk ematen dizu
indarra, imagin bat da, zure txikitako emozio bat gaur egun txertatzen dezuna. Danetatik egon da, urte guzti hauetan, danetatik. Adibidez orain. Orain? Bai. Orain nik uste soilik ja mugatzen naizela nire txikitako umetasun hartara. Ez dakit, ni behiratzen ditut ume txikiak, inguruan ditut bi, observatzen ditut, beste modu oso diferente batean, hori ulertuko diate hemengo amona guztia, amona aitona. Hau da, nola zikloa betetzen dan eta heldua edo zaharra behiratzen dion txikiari oso modu desberdinean. Eta orduan, behiratze horrekin batera dator filosofia bat eta norberaren mundura txikitako zea bueltatzeko, bai, esango diozu Jesus, baina horrek, esaten badiazu zer motibatzen zaitu, horrek motibatzen nau. Osea, ez dakit, garai batean izan ditun, ez dakit, aventurak, esozea, osnarketa, rodariren eraginez, jokatu rol desberdinekin, objektu zailagoei personifikazioen bidez bizitzaen batea. Baina hori, ez dakit, zen nahi naiz, igual zuk ez duzu testua ezagutzen, baina ez nuke lekua gehiagi bete behar. Baina argazki bat eman zidaten, gainera eularia baitua zen hemengo argazkilari zoragarria, eta eman ziguten emakume idazle batzuei argazki bana. Eta horren inguruan idatzi behar genuen folio eskaz bat, Eta ara nun nik hartu nuen atean zitzaidan historia izan zen, hori nik daukata nahi bat hildetzana 3 urtekin, ni baino. Eta orduan, gauza horiek ateatzen zaizkit orain. Esan nahi dut, eta elikatzen haute, ez da morbo, ez da tristura, pixkat, pensatu nuen fantasma bat, eta fantasma horrekin, gero ikusi ditut serie batzuk ere, gai berarekin, eta izugarri nunbait dago modan, esan nuen eratzean, konturatu gabe, idea hori deke gure artean daude hildakoak, hori dana, idazten baduzu, ume gaztetxo entzako edo, kontuz, izan behar duzu, oso harina, oso metaforikoa, ez dakit. Ze idatzi izan duzu horretaz ere, ez da? Eriotzaz, eta... Bai. Egia da, ez? Pixka bat surrealismoa ere sartzen da gure gauzetan, ez da? Sartu dezakezu behar bada... Bai, nik uste dut... Zergaitik, ez? Nik uste dut gainera jendea esango dugu oroar hola, ideia oso pobrea daukala horretarazte literatura, oso pobrea. Ez jakintasuna esango nokeinik. Orduan ez da asko aldatu egoera, ez da? Lehen horrela geunten, orain dela 2 urte. Ez jakintasuna, esan nahi dut, ez diotela liburu bati eskatzen, ez dakit gauza hondirik, zure bizitza aldatzea demagun, eta telebistari gabeko nire belaunaldia gabe zitu gerano, gu jaso dugu liburuen gandik, formazioa, diversioa, barne introspekzioa, jaso dugu da, pentsazina da gaur egun, noski. Baina jendea jarraitzen du pesatzen, aurre eta gazte literatura bat, ez idaztea, por supuesto, dala tirau. No lo hago yo, si yo te contara, qué novela escribirías, hori askotan izango zizuten, ez da? Uy, si te contara lo que mi niño hace. Bueno, pues sí, hazlo tú. No, baina esan edet, zea hori, ez eskatzea que divierta, que divierta, que sea fácil, gauza horiek krispatzen haute, baina rekonozitzen dut ofiziokoa naizela. Naizako errestasuna ez da inondikane kriterio bat. Batzuk divertitzen gaituztela, eta erresa dira, perfecto, baina ez da liburu bat aukeratzeko erres izatea. Beti gogoratuko dute Jose Saramago bide barrietara etorri zen orain dela urte asko behar bada hemen zaudeten batzuk ere han egon zinaten, euskarazko itzulpen bat zala eta. Eta behin izan genuen sortea Jolanda Arrietarekin eta berarekin egoteko Lanzaroten.
SM argitaletxearen bitartez, dena esango dut. Eta ez zen gertatu oso komunikazio hurbila, ez dakit zergatik, egun hortan ez zen gertatu, orduagatik edo. Baina berak kontatu zuen, nik irakurritan neukan Las maletas del viajero, ipuin antologia txiki bat edo. Eta ipuin bat bazeukan hor La flor más grande del mundo. Eta gero Alfaguarak hori atera zuen album moduan aurrentzat. Oso album polita da, oso historia polita da. Baina berak aitortzen zuen, italieraz aurkeztu zuenean, mutiko batek esan ziola, ez zuela ulertu. Eta ja ordurako Nobel saria, eta esan zion, arrazoi duzu, nik ez dakit zuentzat idazten, ezta? Nobel saridun baten aitorpena, oso polita. Ze, esan duzun bezala, ezta? Hor jendeak hala uste du. Nik gogoratzen naiz, argitaletxe bateko editoreak nola ditzen zidan, normalean Gabonak aldean patioan egoten nintzen ni umeekin, eta esaten zidan, bi ipuin nahi ditut datorren asterako gainera gaia ematen zizun, ezta? Edukazion bial edo janariaren, hola, eta irizpideak eta bi egiten badizkitazu, aukeratuko dut politena, eta nik, baina zu badakizu zer dan ondo idaztea. Nik, nire esperientziarik, behar bada unkigarriena edo, gertatu zitzaidan usoa ipuinarekin, ezta? Folio bat da. Baina folio hori hala sortu zen. Horren bila baldin banoa, ez dakit zuri ere gertatzen zaizun, nekez aterako zaizu, ezta? Badago sorkuntzan, ez dakit ez, magiaren alde hori ere, ezta? Bai, dudik gabe. Ezke hori, edo ezagutzen duzu, edo bestela nekez ulertzen duzu besteari, baina irakurle bezala ere sentitu daiteke emozio hori edo parekoa. Bai. Oda, irakurle eta idazle izatea, zea komunika, edo gurpila dira, bizikleta bateko gurpila. Idazleak etengabe irakurri behar du. Eta irakurleak ere ni bintzat nire ikastarotan eta beti animatzen ditun idaztera. Idaztera esan edet, espresatzea bere burua. Ezagutzera, esperientzia literarioa ditzen zaiona. Emozio hori, adieraztea hitzez, zerbait, kontatu zerbait, eta komunikatu bestearekin. Era bat ados nago. Esaten dute gaur egun, ez dakizu, gainera unibertsitatean aritu zara, ez ikasten, eta behar bada bi aditzetara laburbildu daitekela hezkuntza, ez da, eta gaur egun zeharka hori aipatzen ari nintzen, ez? Irakurtzea, patxadaz, ulertzea irakurtzen ari zarena, eta idaztea, ezta? Idazteko esperientzia hori bihurtzea, ez dakit, ez? Ez dut esango abentura bat, baina baita ere, ezta? Bai, gertatzen dela, unibertsitateko planetan, hori ez da tronkal bat. Hautazkoa, nire kasua mintzan, irakasleen eskolan neon. 25 urte. Egin ditut, Orduan, hautazkoa denez gero, batzuk agertzen dira, nahi dutena. Baina tronkal, esan eta literaturaren didaktika berez tronkal edo garrantzitsua enborrezkoa zen. Eta bestia da berriz, benetan ezagutzea, zein dan, esperientzia literarioa. Literarioa da irakurtzea, handik ikasi, nahi badezu, ikasi, pero hala ikasi dugu, edo zugu zera fakultate batea. Ez. Edo nik ere, ez gara, hauden eskola asko daude, eskola, taller, oso ondo dago. Batez ere motibatzeko jendeari idazteko, baina egon badaude, eta nik ematen dituenean oso pozik. Baina oroar, nire ikasleak oso zintxoa ziren, egia da, oso zintxoa zan ere. Lan batzuk orkesten zizkizuten, PowerPoint horiekin, bueno, zoragarria, ez dakit el contenido a nivel del continente, baina, una cosa, bueno, ez dakit, ni pizkata kokiltzeko modukoak, ez da, analogikoa nintzen ez, baina, klaro, jarraitzen zuten pensatzen betikoa, ezke liburu hau, egiten genituenean, agerpenak eta liburuaren aurkezpenak, ez da, balioko du asko, arrazismoren kontrako zehar, lantzeko umeekin, eta bestia, zuk esan duzu, ekologia eta feminismoa, eta mila gai, hau da, eta zu patxetani, hortan ezagutzen dugu elkarriz,
Roland Barthesek esaten zuena, la literatura no sirve para nada, pero ayuda a respirar. Eta, karo, arnasa hartze hori erakusten ez badigu, osea, ez baldin badute jasotzen, ez dira enteratzen. Erabiltzen dute beti literatura zerbaiterako. Esaten genuen geno, erresa izatearena eta bestia da, baitare, pues, que sirva pago. Ni bitirania horiek ikusten ditu gaur egun, irakurzale, osea, maizu maestrak eta irakurzaleak eta oso modu serioan hartzen dutena bere lanak. Bai, begira, bihar ez dakiz ze gertatuko den hemen, ze DBH-ko ez dakit, egun bat ikasle etorriko dira. Eta orain bezala baldin badaude dena ilun, komplikatua izango da isintasunean egotea, ez egotea motxilak airean, eta, bueno, ez alaparta. Eta Peio Ramirez musikariarekin, gainera txeloa eta akordoiarekin etorriko da. Bueno, Eta, horrekin, bai, piztiak ziatzen dira. Baina, hortara noa ni ere, ez da, hau da, jo, benetan sinistu behar dugu, ez da, eta gogoratzen naiz, eta gazteentzako lanetan, ez? Gonzalo Mourek nola esaten zuen, bere ipuin batean, ez? Persona batek jaso zuen bere maitaliaren gutun bat. Eta harekin oheratu zen, eta ohera joateko orduan hankartean sartu zuen. Eta goxoago sentitu zen. Literatura badu alde horretik ere, ez? Goxotasun hori, ez? Afektibotasun hori, ez? Bakardadean, ez dakit, zutondo txiki bada, ez? Bueno, editoreak esan zion, hankartean ezin zuela jarri. Burukoaren azpian, almohadaren azpian jarri behar zuela. Beti. Horrela gabiltza horrendik ere, ez da? Esan nahi dut, pentsa gaur egun, ez da? Es que ese idea, que seamos, lo que ideas les das a los niños. Hori da. Eta hortik ere... Gainera, pentsa zazun oraino dan ere, inozentekeria, ze orain ari gerala ikusten, nola, nerabetxo horiek ari dira pornografia ikusten. Bata, no? Eski horrek nik deskolokatzen hau. Esan nahi dut, debekatu itezai aurrari literaturan. Horako ze afektibo, erotiko, goxotasun, nahi duzun ze hori, eta beste aldetikan mantentzen da realitate bat. Zugarri gordina. Bueno, aipatu duzu zuzentasun politikoa, gero eta horreagoa dijoa. Roald Dahlen polemika, bestean, horren Roald Dahlen obra ere aldatu beharraze hori, ni horren kontra naholkatizu. Era bat kontra. Zentsura, segurazko guk ere izango dugu, oroar, ez? Berdin zaite helduentzat edo autozentzuraren bat ere tartean, baina hortaz ere nahi nuke hitz egin zurekin. Esango nuke, literaturak bizi izan dituela garai gutun zurian gaude, ez da? Eta oso eskertzekoa da egindako alegina, Delataia etorriko da, ez da? Juan Mayorga etorriko da, ez dakit, Rosa Montero etorriko da, ez da? Irakurri berri dut lan bat, Queen Con, eta Helen Binalena da, idazle frantses batena, oso gordina, bide batez esan da, gainditzen ditu pasadizo horiek, oso gordina da. Eta, baina, bizi izan genuen, edo irudipen hori daukat, argitu idazu. Beste prestigio bat edo zeukan, beste konplizidade bat zegoen editoreekin, marketing kontua bihurtu da, irakurketa, literaturaren ordez. Nola bizi duzu hori, zure hilobei edo zure familiako txikiei begiratzen diezun bezala, bilakaera honen bukaeran, gure bukaera honetan, gaurko bukaeran, nola? Bueno, azaituz tristetu nahi patxi. Ez, Antonio Ventura eta hainbat editore izan genituen. Baina bera izan zen bakarra, eta bukatu zuen bezala. Hau da, bai, oso tristea da panorama. Panorama oso tristea da. Baina euskal literatura nik gero eta gehiago entzuten diet idazle berriei, ze ondoko aripatzen dituzte beren editore, eta nola intervenitzen dute testuetan. Bai, Susako neska horri, emakumea dira danak, editore berriak, gazteak, emakumea dira. Nik uste datu bat dala eta importantea. Eta oso ondo, ni bi autora ezagutzen ditutola,
argitaratu berri dutela liburua, eta biak eskerrak ematen diete editorei, nik ez detelakorik ezagutu. Nik nire editoreak, bueno, izan, euskal munduan batez ere zen hizkuntzari repaso eder bat egin, ez? Hori, eta nik guzti... Jose Antonio Ormazabal eta... Bueno, edo Lertxundi, Ignacio Mujika, edo beti hizkuntza, eta nik onartuta, zer nik badakit ez dala nire punto sendoena. Osea, que encantada, baina nola dan, bueno, bai, claro, Galtzerdi suizida, libura irakurri nuenean, orduan ere, Jose Antonio zen, zazia, baina suizida, nola jarriko duzu, suizida, digo, pues bai, suizida. Esan hor, baina justo zen, ahi, suizida. Eta gero, baina Euskal Tribuan, zuko jartzen zinen la pareja morroska, suizida. Eta suerte, bueno, zoritxarre suertea, baina hitz hori edatu zen polbora bezala, ze momentu hortan hasi ziren atentado suizida danak. Danak edo, umiak eta gazte, oza, bihurtu zen termino hori suizida, baina nire kasua zen Galtzerdi bat, zintzilik atzera zoaztela, Galtzerdi horrek erabakitzen dula, nahiago dula, bere burua beste egin edo bota, eta bizi, ateratzen bada bizirik, bizi, berriro beste bizitza bat. Eta alde hortekan suizida, eta nahi, eske binomio fantastiko hori bere alarrapatu ninduen, eta tira inuen ipuietik gustatzen zitzaidalako hori. Si me pones Galtzerdi, que zalantzatxu, dudoso. No, esan ere, bai, dudik gabe, editoriak, ez dakit. Baina nik usteet euskal literaturan bintzat, egon badaudela, promesa, edo oso onak diran. Idazleak. Idazle, Eta editoreak. eta gainera editore lanak eskerron, zehatu dituztenak, orduan... Bai, egia da. Ez dakit, eta kanpoan ere gehien bada objektu bat komerzial bat bezala tratatzen da liburua. Nik uste dut ala dela. Bai. Eta linea batzuk irikitzen dira, baina ez dakit, pixkate erabat lotuta ikasgaiekin, zearekin, esaten genuena. Hombre, tarteka, patxi, hor daukagu fenomeno, eta ipatu beharko dugu Harry Potterrena, Horrek, esaten dugun guztia pixkata apurtzen du, zorionez, hor izan da fenomeno bat, non aurra beraiek, askotan historia gertatu dena, baina gertatu da 20. mendean, bere ganatu du liburua, eta aurrera eraman du. Eta xapo. Eta helduen literaturatik, nik uste dut hori ja susmoa daukat, beste modu batean behiratzen zaiola hor literaturari hori. Zer nola milionaria da, eta munduko dirudun ondienetako bada, J.K. Rowling, benetan seriotasun amigo, txorakeri horiekin dirua irabazten da. Oso kerez banago, 12 editorek ez ezko eman zioten lehena. Bai. 13 asmatu zuen. Bai. Dudik gabe, bai. Hoi dana historia eta bera gainera momentu hortan. Oso historia ezaguna bezala dan, pixkat nola baten bate egon daiteke, pixkat Andersenen ipuia ematen du. Pospollo saltzaileo edo pixkat hiltzen nahi dantzea, desesperatuta, neska eta, de repente, baina ni, ez da nire genero, ezin dut izan entusiasta nahi zenik, eta ez dut, gezurrik esango, baina xapo, liburu kote, idatzi ditulako koherentzia hundiarekin uniberso bat osatuz, eta jendea eramandulako atzetik. Orduan, dudik gabe idazlea hundi bada eta obra hundi bada. Eta hor, esan edo, guk esaten dugun, bai, igual, linea edukatiba horiekin lotuta literatura hori, babetu, de repente ez, baina 25 urte, induia, fantasiaren, hori bai, gero, sekuela guzti horiek ere, que horror, no? Dana, mago pillo bat. Eta konplizidadeak direla eta
Bilbon gaudela Sunbaltzola aipatu behar dugu, ez da. Hor ere topatu zenuen, ez da, zure, ez dakit, estanden kidea, ez, edo gogoratzen naiz noiz baita egon ginela elkarrekin, eta ze emakume, esan nahi dute, privilegiatuak ere, ni sentitzen naiz privilegiatua, behar bada, butat bada, baina, aurreta gazten, bereziki aurreta gazten, zenbaitetan vanguardiak egon dira, ez da? Nik uste, bai. Oso ausardia handiko lanak egon dira, aspalditik. Nik uste eta autoreak edo ilustratzaileak ere, eta horrela, igual sentitu dira libreagoak. Hor literatura, helduen, esaten izuna, umore, falta hori, hor literatura, nik uste horrekin lotuta dago. Eta Asun Barzola, bai, nola ez dut aipatuko. Eta ere gehiago Bilbon, ez da. Hori da. Gertatzen dana, pixkat gero etorri direla beste batzuk, eta Joldi bera, Elena Odriozolaren bidez beste rekorrido bat egin du. Hombre, nik Asun Bartzolarekin gauza asko ikasi nituen, baina ez literaturakoa, precisamente. Gehiago bizitza. Bizitza. Eta asko erakutsi, nik uste berari edik, nik eman teniola, zebera esaten zidan, oso bilbaina zen. Esaten zidan, txika, es que nadie sabe, me dice las cosas que me dices tú, porque berari asko gustatzen zitzaion idaztea, bere burua jotzezun idaztea. Eta nik bere testuak hartzen ditun eta repaso batzuk, eta titat, eta nanka askora pixkatu, es que nadie, es que no hay nadie, es que ningún editor, digo, pues sí, pues, bakoitzari berea, zuk ilustratzen duzu, nik idazten. Bai, bat irudi, askotan aipatzen da ilustratzaile eta idazle ez daki guazure kasua dan. Bikote, baina nire kasuan, pentsa ezazu, zenbaterainoko intimidadea genuen Asun Barzola eta Bilok, baina bakoitza bere lan egiten zuen, Zan edet, jendea pensatzen du batzutan, ilustratzailea margotzen dula zerbait, idazle idazten nahi dan betzela, olako harmonia. Nik ez nuen hori, ez dut inoz. Nik ere ez dut. Nik nire testua bukatzen dut, alik eta hobekien, erakusten diot besteari, esaten dik gustatzen zaio nala ez, egiten du bere lehenengo irakurketa, eta gauza bera ni berarekin. Ni berarekin, osea, de repente ipui batean jarri zidan palmera bat. Digo, ¿por qué me has puesto esta palmera? Si en el cuento no hay una palmera. Porque, claro, badakigu ilustrazioak ez duela, osea, pues me ha puesto. Eta ni pixka Jokin Mitxelenak ere beti guardasola, basamortoaren erdian edo euritako bat agertuko da, edo arrainen bat, oso berezia da. Alde hortatik ere oso maila ona dago, ez da? Elena Odriozola bera dugu, ez da? Mundu mailan ere izugarria. Maite Gurrutxa, finez geratziko. Bai. Baina Asun Barzola, claro, Asun Barzola ni baino edade pixkat gehiago zeukan, eta elbarritua zen, eta zenbat irakatzi zidan, baina bizitzarekiko jarrera, hori izan nahi dut. Eta gero nik uste antzeko sentibilitatea daukazu, baina elkarre pasatzen duzu liburu berea, konpartitzen duzulako gauzasko, eiten zera lagun eta funtzionatzen du bikote artistikoa. Bai, nik gehituko dut, batzuetan behar bada idazleok gu gehu, eta euskal idazleok behar bada gehiago tristeagoa gara, ez da. Baina marrazkilariekin, batez ere Xabiroi aldizkariko komikilariekin, Antxon Lariaga eta Asiskur Meneta edo Dani Fano edo ez dakitez, Maite Gurrutxagak ere egiten du komikia, beste alaitasun bat sumatzen dut, eta behar bada guri kutsatzen digute aurrentzat idazten dugunean, ez da? Behar bada idazleok beste tribu ez dakitez, karabana ilunago batekoa gara. Bai, eta niri oso interesgarria zait, batez ere gazteak historia ederrak, eta Astiberri argitaletxea dago Bilbon, ez da, enbidia handia ematen dit, bai, oso gauza politak egiten ari direlako, ez da. Ez dakit nola gabiltzan, uste dut geratzen zaigula denbora pixka bat, gero galdera batzuk edo egiteko. Ez dakit, nondik nora jarritu dezakegun. Lehenengo aberargia piztutzen, edo izaltzen dute, edo piztu ditzali, edo...
jendea ikusten dugun. Bai, ez dakit ja galderen ordua den edo jarraitu dezakegun. Ba, inork ez digu ezer txibatzen. Nik, bueno, aztu baino lehen gero galderekin pasatuko zait eta aldarrikatu nahi dut literatura, ezta? Eta aldarrikatu nahi dut ostegunean badakit zer biziko duzuen Bilbon, ezta? Nire hurbilekoak ere etorriko dira Gasteiztik aletik ikustera, ezta? Baina literatura gehiago lotzen dut zuk esan dezuna, ezta? Arnasa hartzen laguntzen digu, ez? Edo ez digu sendatuko, baina esango digu zer daukagun, ez? Eta badago metafora bat, eta lehen aipatu nahi nuen zure gorritasuna ikusita. Saiakera batean irakurri nuen, eta gero Arantxa Urretabe Bizkaiari asko gustatu zitzaion pasadizua niri bezala, ez? Nunbait, bigarren mundu gerran kontzentrazio esparru badago, berbada ezagutzen duzu historia. Eta Ipar Amerikarrak sartu zirenean emakumezkoen esparru bazen, ez da, kontzentrazio zelai bat. Eta ura askatzera sartu zirenean, nunbait emakumeak erabat argalduta, erabat zurbilduta, erabat ezurruts zeuden, antzebiltzan patioan. Eta burua, kapitain bat edo sartu zen erizainen zerean, bulegoan edo, eta mahai batean emakume bat zegoen hilda, maindira batekin tapatuta, eta zerbait eskutatzen zuen eskuan. Eta zabaldu zioten eskua, eta espain lapitz baten zati bat zeukan, pintalabios baten zatitxo bat, eta Espainia gorri zuzkan. Eta nunbait jakin zuten, eta horregatik ulertu zuten, zergatik zebiltzan emakume preso guztiak patioan atzera aurrera, pobre baino pobreago, zarpail huts, baina Espainia gorri. Nunbait gurutze gorriaren zera batean, ekipamentu batean nahastu zituzten gauzak eta janariaren ordez sartu zituzten 100 Espain lapitz, ezta? Eta orduan, emakumeaiei nahi gabe eman zieten bizitzeko arrazoi bat, janariarekin eta arropekin baino gehiago, ez? Postasuna. Postasuna, txiki hori, ez da? Eta zure gorritasuna eta aldarrikatu duzu lehen ere. Pixkate holakoa nahi. Eta nik uste hori, ikusi duzu ni eze koloretan etorri nahi zen. Beti margotu behar ditut, bai. Bueno, gero dena itortu behar dugu, ez da? Lehen liburu bana sinatu dugu, ez da? Mediatekarako, alaznerekin, eta koloreak erabiltzen ikusi nazu. Bai. Nik hori ere behar dut, poeta lagunen batek esaten zian, ez? Beltza. Hiru arkatz kolore desberdinak. Bai, luma behar dut. Ez naiz ausartu behiratzea berze. Ez naiz ausartu. Bai, luma behar dut, iaia esango nuke sensualidade hori, ez da? Eta Bilbora ere etortzen naizenean, zenbaitetan baliatzen dut kolore, ez da? Gustatzen zait hori. Zuk ez dezu, holako... Ez, aldozerekan oso prosaika, nahi. Prosaika edo ez dakit. Garai batean musuak jartzen nion liburuari. Eta ume edo dedikatoria eskatzen zuten, aluzinatzen zuten. Izango balitza zerbait hori idazlea bakarrekin ezaketela. Musu batez ez jartzen zuten. Baina, karo, oraina, gero egin berdezu horla denbora guztia, eta Durangoko azoka kantala batian eman zidan, eta gero berriro, eta esan, bueno, muy bonito, baina... Ez du funtzionatzen. Ez dakit, beste gogoeta bat, besterik esaten ez badigute, ea zer dakarkizun zuri gogora, ez da? Javier Zerkasi irakurri nion bizitzan, ez da? Hain beste atzera aurrera egin eta gero, konklusio batera iritsi zirela, bera eta lagunak, ez da? Nunbait hilero elkartzen ziren afaltzeko, eta mundua konpontzen saiatzen ziren, beti egin izan dugun bezala, ez da? Hori ere, zuregan nabarmendu nahi nuke baita ere. Gasteizen egon ginean ez duen esaterik izan, baina uste dut, zure jarreran ere, eta askotan hurbil-ibili garelako diot, gai sozialetan ere oso implikatuta ikusi zaitut, eta hori asko gustatu izan zait. Hau da, errealitatean bizi den idazlea, ez da? Fantasia bai, baina konprometitua egoerarekin. Eta berak esaten zuen, afari askoren ondotik, ez da? Botila askoren ondotik,
bizitzan 3 persona direla beharrezkoak. Bata medikua, ezta? Bizitzen, sortzen laguntzen diguna, hiltzen laguntzen diguna, irakaslea, ezta? Bizitzen laguntzen diguna, konplize erabatekoa, ez? Bide laguna. Eta gero ez esaten duen persona, ezta? Ez hortara nindoan, ez? Pixka bat jarrera konprometitu esan dezagun batetik, munduaren aurrean ez esango duena, ezta? Eta ez, askotan, badakigu gure generoan ere, zenbat azukre eta erabili izan den, eta azukrearen gainean nata eta estia, eta baina ze importantea den ez esatea, ezta? Ze importante den esateko modua, ez? Baina zer eragiten dizu? Importantea bezain zaila. Bezain zaila. Bezain zaila. Esan egiten dugu denok, bai, hori nerdala eta bestei esatu dugu. Baina gero jatzen da momentua eta beti daude arrazoia esateko, bueno, por una vez, otra vez, ¿qué importa? Esan nahi dut, bai, esatea, hain zuzen gaur horri, Jon Maia dantzaria bisatu zidan Gazara gudateren kontra izidala, deitu dizute, zuri, ez, bueno. Berdin du, pilo bat gera, izango gera. Baina parte hartzeko ez da. Baina ni oso eszeptika, ezin deterbitatu, adinaren aurrian hartzen duzun eszeptizismo hori ezin bezala. Zenbat komunikatu izan diren, ez da? No, baina zen eta zer gehiago, baina, bidali dut eskatzen zuten. Argazki fijo bat, ez dakiz ez, kondiziotan, ateatzeko pesatzen dut. Artistak Euskal Herrian kontra Gazaren, baina. Nik uste gugan, eta ez dakit, aipatu duzunean gure gizartea eta umengan, eta ez zute gera nire, nik bentsat kontziente naiz, bilatzen oso sentimendu edo jarrerak eszeptikoak, ezagututa gu bizi izan geran momentu utopikoagoak, entusiasmagoagoak, onerako do txarrerako, okertuta edo ez. Momentu enten, ez dakit nun dagoen utopia, nun dagoen desioa, ez dakit nun dagoen ideala, ez dut nik erantzungo, nik naria egina dago, esan naria egin du. Baina, uste baita ere literaturare edo gure ofiziotan, nik garbi daukat hasieran, hasi nintzenean, 80. markadan, askoz garbiago nukan, zer egin ezaken. Eta orain ja, Gaza eta Ukrania, eta beste emakumeta hil dutela violentziarekin zeingo dugu. Eta orduan, ni gaixotu iten naiz, bakarrik hori lortzen da gaixotzea. Estomago, lo que sea. No, baina, igual gizartea ere ez gera konstiente behin, ez gaude bizitzen ari oso momentu kreatibo, utopikoa, ez dakit, utopiko eta kreatibo asko zatea da, baina ni neuke bizi izan ditut beste bolada batzuk, ilusionatuagoa. Eta orain ez da hori ikusten, nik ez dut ikusten Gazarekiko irten bedirik. Ez dago nire esku, alegia. Ez dago kialako literaturari hori ez da. Lehen intelektualaren figura eta ni geratzen ez gehiago Maiorgaren hitzekin, ez da, beti niretzat erizpide bada, sortzeko orduan. Berak esaten du, estar atentos al ruido del mundo y devolverle su poesía, ez da. Hori ere, hain azkar bizi gara, ez dugu ikusten bizitzaren poesia, eta zuk ere uste dut oso hurbil bizi izan duzula, ez, prosan batez ere, ez da, baina bizitzaren poesia, ez, detailearen poesia, ez, Espain lapitz txiki horren... Esaldi ederra da. Bai, nire ustez oso ederra da. Behar bada laguntzen, niri behintzat laguntzen dit, sortzen eta hobeto sortzen, ez da. Bestela, hori da, esan dezuna, estetizismorako eta aurrekoan filosofo bat entzuten nian, ez da, izango nintzateke pesimista, baina ez da garaia, ez da. Jarraitu beharra dago, ez da garaia pesimista, errezegia da, ez, orduan, Zenbat urte zituen?
Bai, bai, baitu, ja uste dut, bai. Ordua dugula uste dut galderetarako. Marina zan, horrekoan. Jose Antonio Marina. Jose Antonio Marina, bai, beraz urte batzuk azietan, bai. Pentsa, bere... Bueno, badaude batzuk badakizu. Mariasun ikusten dugu jendea, orain. Badira, entzuten genituen barreak eta estimatzekoa dira. Zuen txanda da, ez dakite estimatuko genuke. Ez da erresa izaten, hau, Mariasun, hau, galdera bat egitea niri bintzat asko kostatzen zaite. Baina ikusita guria ere hitzein degula. Fantasma, osea, ilunpe, fantasmagoriko baten aurrian, erresago da hori, Nahi literaturaren dikan badakizu defendituko nuke, eta honekin bukatzen dute. Zinea zoratzen hau, antzerkia gutxiago, baina musika baita ere, osea, zindet horiek gabe bizi. Baina literaturaren dikan da modu bat norbera bere burua egotikoa. Eta gizarte honetan behar horre jarraitzen du. Osea, zu sartzen zera liburu batean, eta liburu horrek ahots batek hitz egiten dizu zuri. Zuri bakarrik. Eta zu, suerte pixkatekin gustatzen baina erantzeten diozu. Eta komunikazio hori da pagatu ezina, eta hori da beste arte klase ematen ez duena. Ematen dituzte 1000 gauza arte lanak. Baina barne dialogo hori norberarena, demagun, fantasia, aventura, sentimentua, formakuntza, eta nahi baduzu repulsion, baina zen hor beste batekin, beste zu eta hori da literatura, ezkenian da. Beste genero bat dago. Lehen komentatu dugu dedikatoriak egitea ere komplikatua dela, baina galderak egitea ere ulertzen dute. Ni ados nago, esaten desunarekin. Kontua da, hori ez nola transmititu, ez? Eskoletara joaten gara, ikastoletara, unibertsitatera, ez da? Eta hori gaur egun ze derra da, ez? Guk ez genuen suerte hori izan, ez da? Ni Juan Mari Irigoyen ezagutu nuen unibertsitatean, ordura arte Pio Baroja ezagutu zuen, Javier Bello Portu orkesta zuzendaria ezagutu nuen 18 urterekin. Hau da, idazle bat ezagutu zuen. Eta gaur egun hori ere derra da, ez da? Literatura hurbilago ere, ez da? Bai, desmitifikatuago ere. Hori da, bai. Hurbilagoko kontu bada, eta hori ere gauza ederra da, ez da? Zelen egia da, mitifikatuago edo, ez da? Behar bada adinak ere ematen du hori, ez? Idealizatzeko. Baina nola irakurtzen genuen bat ere jakin gabe nor zen idazlea? Bueno, irakurtzen zen entusiasmatuta egon liburu batzukin, non ez dakizu ez da gaur egun bezala jotzen duzula YouTubera, internetera, ber nola hitz egiten du, nola da, zenbat urte ditugu. Osea, ez ni demagun ere garai, osea, nola zen Gil, gogatzen zedate La vida sale al encuentro, una chabola en Bilbao, en fin, 14 urtekin horri bilintzen ziega, liburu horiekin, oso, Luis, bueno, eta nolako, Luis Martín Gil, baina urteak eta urtea eta obra, haiek eta ez daki noiz, zenbat urte pasa nila, beste onda batean egon, ikusi nuen nolako zen. Jesuita bat gainera zen, jesuita. Gero utzi zuen, jesuita izateari, baina, esan edet, eta hain berriz daukagu mediotikoki, eta zutani ere, osea, umia daukate, irudia nola hitzaiten duen, zaharra dan, gaztea dan, gizena dan, regala dan, osea, ez, baina, nezako lehenu, idazlea, zen, ente bat, bueno, baina, beste garai eta zitze egitea oso tristea da.
No, zan ere, baina Luis Martín Vigil Ledosean, Josu. Una muerte en el camino, no sé qué. Una chabola en Bilbao. Ba, Tenía chabolas, Bilbao. Txabola zituen Bilbok, Ez da posible. ez eskola aipatuta etorri zait gogora niretzat ere, bueno, bizitzeko modu bada, ezta? Zuk bide bat hartu zenuen, nik profesionaltasunaren bide hartu nuen, hori Euskal Herrian txiste bada, ezta? Gurean liburuekin bizi alizatea. Baina, hala ere, nik jarraitzen dut privilegiatuaren sentipen hori izaten, eta behar bada lotuko dut baita ere lehengo igarkizunarekin, ezta? Betazalen kontu horrekin. Eta gogoratzen naiz, zuk ondo ezagutuko duzu Donostian Amaraberrin eskolan, Alberdaniarekin lehendabiziko liburuekin gogoratzen naiz, eta halaxe joan ginen gela batera, eta neska bat oso urduri zebilen bukaeraldean. Atera eta sartu egiten zen gelatik. Eta bukatu genuenean saioa, liburua sinatu eta aurrek, batez ere aur txikiek ilusia handia izaten dute, gazteek ez bezala, biharko gazteek ez bezala, segurazko. Eta opari bat egin zidan, neska bihurri urduri hark. Eta gero jakin nuen neska itxua zela. Itxua? Itxua zen. Eta neskark irakurri zuen, eta gero eta gehiago topatzen ditut, braille alfabetoan irakurtzen dituztenak. Baina neskark itxua izanik marrazki bat egin zidan, tipula paperean, lehen erabiltzen genuen, papel zeboia edo. Eta boligrafo gastatu batekin, sakatu, eta enara zer berri zen, eta mutiko bat kometarekin, enara bat oso gaizkin margotuta, baina, oroigarri, ez dakit, pizgarria zait, eta behar bada ari esker ere nire liburuetan agertzen dira itxu asko. Behar bada ni sentitzen naizelako itxu. Ez dakit, ez, bizitzaren aurrean edo eta literaturak laguntzen dit, ez, pixka zabaltzen begiak. Baina bai, batzutan ze esperientziak, ez da? Ez dakit, ez. Baina zugan batez ere da ekialde garritasun hori, ez da? Magreb. Bai, hori da. Lehen Andersen aipatu duzu, eta Anderseni ere gertatu zitzaion, Karen Blixeni, eta hainbat idazle eskandinaviarri, ez da? Euskal Herria gero eta argiagoa da, ez da? Gero eta palmondo gehiago dago, ez bazterretan. Baina oso iluna izan da, ez? Euskalduna aipatu dugu, Bilbo, ez? Zer izan zen Bilbo, eta Andersen ere joan zen Afrikara kolore bila, ez dakit, beste sensualtasun baten bila, eta argitasun hori nolabait ere definitzen dut, zu filosofia ikasi duzu, baina Descartesek esaten zuen, ez da? Pentsatzen dut beraz banaiz. Eta niri ekialdeko literaturak ekarri dit Fatima Mernissi, Mohamed Shukrik, Abdela Taia, egun hauetan etorriko danak. Ekarri dit, ez pentsatzen dut beraz banaiz, oso interesgarria da, oso importantea da, ezik eta sentitzen dut beraz banaiz. Emozionatzen naiz, beraz banaiz. Usaintzen dut, beraz banaiz. Izerditzen naiz, beraz banaiz. Hori ekarri dit. Eta kolorearen beharra. Kartesianoa. Hori da, beste... Europeoa, esan edete. Abdela Taia etorriko dana ostegunean edo, sokerez banago. Donostira etorri zen behin eta kontatzen zidan, Parisen bizi da. Eta batzuetan, bizitarik eta izan berrez duenean, bakarrik bizi da apartamentu txiki batean. Asteburuan adibidez, eta ez da dutxatzen. Usaindu nahi du bere benetako usaina, ez da? Hori, ez da entzuten, ez da? Pentsa, ez gogoeta, ez? Bere usaina, ez? Edo laranjaren metafora, edo, ez pikuarena, ez? Mohamed Shukri, ez? Ez dakit, hori ikarri dit niri, bai. Bizkaian ere bide batez egon zen markinar bat, Jose Maria de Murgai Mugartegi, liburu bat dauka, Memorias del Moro Bizkaino, gizon aberatsa, medikua, baina txilabarekin eta han ibiltzen zen, militarra ere, bai. Marokon, bai, eta ikasi zuen, ez dakit, berean hizkuntza edo arabiera, edo biak, oso pasarte polita ditu. Beraz, izan dugu joera, ez? Nire aitak zoritxarrez soldauska egin behar izan zuen, Afrikan eta arabieraz kontatzen zekien 10 arte, baina, bai, bueno, hemen pantailan agertzen zaigun minutu eta 10, ez dakite norbait
Begiratzen diogu guk ere pantailari eta... Bueno, ez dakit, Mariasun, gomendioren bat edo esango zen ezakeia bukatzeko, zer, hauain gero eta liburu deskatalogotu gehiago dago, ez da? Norberaren obran, ez dakizuri gertatzen zaizun, deskatalogoatu egiten dira liburua, ez dira sartzen, ez etxeetan, ez liburu dendetan, liburutegietan oraindik bai. Eta zeskatzen dira zu? Liburu bat, zer, zuretzat, bai, niretzat, ze gomendio ingo zeniguke? Liburu bat, nik adibidez Daniel Penak daukatu gogoan, eta liburu hau ere deskatalogatuta dago. Otsoaren begia, bueno, komuna novela, horatzen duzu oso liburu gogangarria, baina Otsoaren begia, liburu zoragarria. Bai, badaukat. Torri zait, el pudin magiko. Ze? El pudin magiko. Bai, zeinena? Bos beite, urairen harrapatzen hauzu, Bai. ez naizelako gogoratzen. Baina da, Australiako idazlerik importantena, eta el pudin magiko da, baina eske ni deskubritu nuenean liburu hori, saiatu nintzen euskaraz, rekomendatzen, esaten, argitaletxe batean, bestian, baina, karo, bertxotan parte asko ditu, bueno, da, absurdo eta ematen du, hori, un tripi, Ezen edet, pudin hori jaten dutenean, haunditzen da, pudin horren atzetikan pinguino eta erzia bat dago, bueno, baina zoragarria da, eta bertxotan, eta hoi bai dala baitare zuri Magreb, impresio hori nola ezten dizu, nire, egin zitzaidan oso, anglosajoiako eroar oso bertxosale dira, aur literatura. Bertxotan, kontatzeko joera handia dago, baina pudin, eta Jim Eucalipto, gainera izena ja berez parreuria ematen dizute. Jim Eucalipto y el koala no sé qué. Eta horren azetik, baina ez da edo zin liburu, osea, Australiara joate mazeate, Jim Percebe, baina absurdo ematen du, baina ilustrazio zoragarriak, anaia klasikos universales hortan dago, bai. Eta hori izaten atzezula, gaur edo bila, gaber behiratzen dutenik. Bai, baitu, irakurketa horiek ere izaten dira inspirazio iturburu, osea, irakurketa batzutan freskagarri bezala, beste batzutan sentikorragoa, beste batzutan, baina batzutan esaten zu, ez dakiz zer idatzi, hartu, testu bat motibatzen zaituna, eta igual, ateatzen zera beste leku batetik, baina, hartu, el pudin magiko, zuek ere... Gogoan, apuntatuko dut nik nire agendatxoan guantxe. Eta gainera, bukatuko dugu, baina, konstatazio bat berriro idatzi zuen gau tragiko batian. Eske hori da gai oso polita. Nola, autore guzti horiek brometan eta fantasia eta absurdo erabili dutenak eta oso zori gaiztokoa dira, oso tristea dira depresioak, eta hori, Australiako hasia baita ere, izaten dutenean, nahi hildala, lehenengo gerra mundial zea hortan, la gran guerra hortan, hain desesperatuta doa, azten dara con el pudin mágico, el percebe, el pingüino, osea, baina, locura, baina, eske, nik gai horrek, adibidez, entusiasmatzen hau. Osea, nola aur literatura bederatu dezaken barne idazlearen korapiloak. Bueno, ordan badaukagu, liburutegiare bertan, el pudin mágico edo Leil Dilup, Daniel Penakena, Otsoaren begia, deskatalogatuta dagoena, El ojo del lobo argitaratu berria du Algarrek. Bueno, mila esker, eta uste dut orain liburu batzu sinatzen edo egongo garela, plazer bat izan da. Yes, sir.